Gaur Euskal Herriko txoko desberdinetan mobilizatzen ari gara estatalizazioak dakarren prekarizazioa salatzeko. Mercadona eta bera bezalako enpresek estatalizazioa erabiltzen dute irabaziak pilatzen dituzten bitartean miseriazko soldatak ezartzeko. Estatalizazioa ez da kasualitatez gertatzen den zerbait. Hemengo Euskal Herriko indar sindikala neutralizatzen saiatzeko saiakera bada langileen lan baldintzak okertzeko. Ez da kasualitatea hitzarmen estataletan lan baldintza okerragoetan eta soldata baxuagoetan egotea milaka eta milaka langile. Milaka langile horiek ezin die aurre egin euren eguneroko gastuei, etxebizitza gastuei, energiari, eguneroko erosketei. Eta gainera esan behar da, estatalizazioa ere ez dela neutrala. Izan ere, sektore nagusikiz estatalizatuta dauden sektoreak feminizatuak edota langile migratu eta arrazalizatuen presentzia handikoak dira. Guk gaur aldarrikatzen duguna da gure lan baldintzak hemen erabakitzea. Bertan, estatalizazioak prekarizatzen duelako eta bertan negoziatuz lan baldintza hobeak lortzen ditugulako. Eta era berean aldarrikatzen dugu gutxienez 1.500 euroko soldata bat behar dugula ondo edo minimoki duin bizi ahal izateko. Gaur, patronalei, enpresei mezu zuzena bidali nahi diegu eta da, egoera hau ez dugula normalizatuko, mobilizatzen jarraituko dugula eta zentzu horretan, martxoaren 17an burutuko dugun greba orokorrera deia luzatzen dizuegu langile guztiei, estatalizazioari aurre egiteko, gure lan baldintzak eta gutxieneko soldata hemen erabakitzeko eta prekarizazioari aurre egiteko. Estatalizazioaren kontra atera gara kalera. Gure herrira molda